Osasuna bai, errausketarik ez! Errausketarik ez! Errausketarik ez! Errausketarik ez! Errausketarik ez! Osasuna bai, errausketarik ez! Osasuna bai, errausketarik ez! Osasuna bai, errausketarik ez! Osasuna bai, errausketarik ez! Arratsalde on denoi. Buenas tardes. Bueno, lehenik eta behin, mila esker gaurko egun honetan Andoainera Osasunarako martxara etorri zareten guztioi. Eskertzekoa da benetan. Eta uste dut beste zerbait potenteagoren, jarraipen bat izango dela, ez? Prentsan argitaratu da Amonaren kutxatik ateratako sanidadearen ikerketa bat. 2004koa. Arroba para acabar esta manifestación. Ez sendagile, ez osasungokoa ez den pertsona batek egina, argi eta garbi enkarguz errausketa justifikatzeko eta ikerketen interpretazio makurrak egiten dituena. Teritasun edo zenbat hildako dira eurentzat arrisku signifikatiboa? Bestalde, sobran dakigu industria honek ez duela legea respetatzen. Legea biguinegia izan da ere. 2004ko gure manifestuan plazaratu genuen moduan, datu tinko eta sendoak daudela esateko hondakinen erretzea asoziatzen dela minbizi kasuen eta hilkortasunaren handitzearekin, sortzetiko malformazioekin eta eritasun kardiobaskular eta arnasbidekoekin. Baina gauza bat argi eta garbi esan behar dugu. Gipuzkoan erakutsi da azkeneko urtetan posible dela birziklatze tasa altuak lortzea. Eta birziklatze tasa altuak lortuta horrek bertan bera uzten du erraustegia bezalako monstro bat. Zan ere, bere elikagaia ez du lortzen eta. Eta debagoienan erakutsi digute birziklatze tasa altuak lortu daitezkela eta ez daukala zerikusirikan herri batean, auzo batean edo hiri batean bizitzea. Birziklatze tasa altuak lortu daitezke eta posible da.